Oianguren BHI aurkezten du Edabe magikoa. Arkitu duzu zera kimikako lan egiteko? Ez dut ezer bilatu. Aizu, ez bota liburuak horrela! Nik ez dut ezer txere bota. Edozein azterketa gainditu dezakezu liburu honetan jartzen duen edabe magikoa prestatzen baduzu. Hori frogatu behar daukago. Ez dugu ezer aurkitu bagoatz. Oso ondo, gero arte. Atera argazkia. Liburu bat ditutera gatoz. Bale, oso ondo. Utzian. Edabe hori funtzionatu beharra dauka, ikusi azterketa kuadroa. Pila bat azterketa ditugu, eta ez da zu, ez da ni ez gera ari ikasten. Baina horretarako laborategi behar dugu, eta irakasatetean egoten da. Lasai, plan bat dut. Nik distraituko dut, eta zu edabea egingo dut. Ez dakik gai izango da izan baina. Venga, musa. Oso bestea joan zaitezkete. Bai, listo. Azterketa hastera doa. Ezin dut idatzi. Nik ere ez da.